Opa, Manes Fus naiz, antzezlea eta asut kolektiboko kidea. Ekainaren 22an, mintzolak udako ikastaroen karietara antolatuko dituen solasaldietan parte hartuko dut. Kolapso egoera eta lekuko sorkuntza, hauxe izango da solasaldi honen izenburua. Egan hori da pandemia garaian kulturgintzaren egoera hondamendiaren parekoa dela baina. Hori hala ote da denetan eta denentzat maila berean. Zein dira euskarak galdu dituen eremuak. Laborantzaren eredu ezberdinak eta kulturgintzaren eredu ezberdinak konparatuz geroz. Zein dira euskal sorkuntzarentzat iraunkorrak eta emankorrak izan daitezkeen bideak. Guzti horretaz hitz egingo dugu eta anartean segidu dimentsu.